Improvisazio asko, gidoia berekaza junda aurrera, batez ere gertakizun politikoak hasi zirenetik, erabaki genuen grabatzea gertatzen ziren gauzaik importantienak, eta holaxe ongera ba, bilduren legalizazioan, 8 urte eta gero ba, legalizatzen den partido bat, aieten, holako momentutan, ez da? Eta entrevistatu ditugu, ba, hor protagonista diren politikoak ere bai. Baina beti ari nagusia eta protagonista nagusia kaleko jendea da. Nazioen munduko jendea, ez da? Amets baten bila, munduan zer izan erabaki alizatea, ez da? Momentu askotan improvisazio utza, momentu batzutan momentuko kasetaritza. Harrapautako lekuan entrevistain. Eta gero lapurtutako gauza asko ere badaude hola politikarien konversazioak edo egoerak edo pixkat humanizatuz, ez da? Eta gainera ba, jendeari asko gustatzen zaio hori. Ez teleberrin agertzen den bezala ikustea historia baizik. Begirada indiskretoago batetik eta benetakoago eta gertuago batetik.